Artean historia ikasi nuen laburtez uneden eta gero gradu honen berri izan nuen, historia eta ondarea. Oso interesgarri iruditu zitzaidan klase presentzialetara joateko aukera ematen zidalako, praktikak egiteko eta arloaz lehendik nekiena sakontzeko. Nolabaiteko erronka ere bazen, gradu berri baten lehendabiziko promoziokoa izatea. Klase presentzialetan nire interes bertsuak dituzten ikasleak ezagutu ditut eta haiengandik ikasteko aukera izan dut. Niretzat, balio handia du praktikak egiteko eta dituen hitzaldietara joateko aukera izateak. Kontuan hartu historia gizarte zientzia bat dela eta gradu honek zeharkako ikuspegia ematen duela. Ez dira letra puruak, ekonomia, datuen zientzia, ingurune naturala eta horrelako ikasgaiak ere ikasi behar dira. Ez dira erraz-errazak izan niretzat, baino pazientzia izan behar da eta tutoretzetara joan behar denean. Gradu honi esker euskaraz ikasteko aukera izan dut eta inoiz imaginatuko ez nituzkeen lekuak bizitatu eta ezagutu ditut. Adibidez, Nafarroako Errege Artxiboa eta Arkeologia Biltegia. Gainera, espezializatu egin naiz Nafarroako Antzinako eta Erdi Aroko ondarearen titulu berekia eginez. Medikuntza ikastera erabaki nuen, lanbide honek ikerketaz gain pazienteekin klinikan aritzeko aukera ematen didalako. Lehen ikasmailan hasten diren praktiketaz gain, giza gorputzaren ikuspegi osatu bat lortzeari ematen zaion garrantzia gustatu zait gehien. Bide ematen baitu kasu klinikoetan aplikatzeko. Lehenengo urtea gogor samarra da bai, irakasgaietako lankar gandia eta institutu garaiko ikasteko modua aldatu egiten baita. Irakasgaiak oinarrizkoak badira ere, praktikan nola aplikatzen diren ulertzea eta zalantzak ikaskide zein irakaslei galdetzea lagungarria izan daiteke. Unibertsitatera iristean, ematen du ezinen duzula izan, institutuan zenuen tratu hurbila irakasleekin. Hala ere, egia esan, NUPen irakaslekiko zen langilekiko harremana oso estua izaten jarraitzen du. Institutuan hasi nintzenerako, banekien zuzenbidea ikasi nahi nuela, nahiz eta zehatz-mehatz ez jakin zertzen. Filosofia eta etika gustuko nituen, eta batez ere, filosofia moralari buruzko eztabaidak. Gure gizartea nola antolatua zegoen jakin nahi nuen eta zerratik. Geroxeago titulazio bikoitzonen berri izan nuenean, ohartu nintzen EAZ-etako gaitasunak ikastea, baliagarri izango zitzaidala edozein lanbidetarako. 11 gauza gustatzen zizkit karrera honetan, baina bakarra aukeratu behar izango banu, ziurrenik ikasgaien garrantzi izango litzateke. Izan ere, alde batetik zuzenbidea daukagu, non lantzen ditugun kontzeptu gehienek euren garrantzia duten jendearen bizitzan. Eta bestalde, enpresa dago, ekonomiaren atal funtsezkoa, eta gizartean aberastasuna banatzeko tresna nagusia. Ziurraski, gradu bikoitzek eskatzen duten lan erritmora oitzea dago gorrena, bigarren ikasturtetik aurrera batik bat. Ikaskideek elkarri laguntza gomendatzen dizuet, lehian ibili beharrean elkarlanean aritzea, elkarriak punteak uztea eta tarteka nonbait ikasteko biltzea ere. NUPen ikastaren alderik onena da unibertsitateko ekintzetan parte hartzeko aukera pila eskaintzen dituela. 17 urterekin zer ikasi aukeratu behar nuen, eta argi nuen ingenieritza bat ikasi nahi nuela, baina ez nekien zein. Industria ingenieritza hautatu nuen disiplina asko ditulako, eta aukera ematen didalako adar bat baino gehiago ikasteko, eta gustoko dudan adarrean espezializatzeko. Gradu honetan asko ikas daiteke teknologiari eta industriaren funtzionamenduari buruz, eta horregatik uste dut aukera ona dela sektore honetan lan egiteko. Eta gainera seileko batez atzerrian ikasteko parada ematen du eta esperientzia oso aberasgarria da hori. Lan asko egin behar da eta nire ustez gainditzeko koska disiplina eta antolaketa ona izatea da. Alde akademikoaz aparte, kirol eta kultur jarduera ugari eskaintzen du NUPek. Eta aholku bat emango nieke NUPen ikasiko dutenei, aprobetxatu bizitzako etapa hau, behin bakarrik izaten baita, eta akademikoki eta pertsonalki hasteko balio baitu. Duela lau urte, nekazal ingenieritza eta likagaien berrikuntzako gradu bikoitza ikastea erabaki nuen. Alde batetik, likagaiak interesatzen zitzaizkidalako eta gradu honek arlo handiz biltzen dituelako. Bertzalde, betidanik zientziak interesatu zaizkit. Gehien gustatu zaidana ikasen arteko talde giroa eta lankidetza da, eta gure eskola txikia izanik horretan erraztasun asko ematen ditu. Zaitasunei dagokienez, lan egiteko modu ezberdinetara moldatzea kostatu egin zitzaidan,
softwareak erabiltzera adibidez. Nola nahi ere, pixkanaka hobetu zioan naiz. Niretako nupen ikastea, esperientzia arras positiua izan da. Jende zoragarria ezagutu dut, eta orain, zentzu guztietan nire kabuz moldatzeko gaitasun handiago daukat. Gainera, Iruña oso hiri erosoa da eta zerbitzu handitzu ditu.